Arratsaldeon denoi, zer moduz, ja astea aurrera dijoa, ja asteazkena da, beti pentsatu dut, asteazkena, astearen erdian dago, igual, azkeneko eguna izan barko luke, igandea, asteazkena hori erregen batek asmatuko zuen, bere astea izango zen 2 egunetako bakarrik, eta zan, jazta, astea hemen bukatzen da, eta gero beste segir lan. Bueno, badakizue, gaur asteazkena, errezeta tradizionalen eguna, eta gaurkoan hegazkina hartu dut, eta Peruraino joan naiz, 14 ordu bidaiatu, eta hango errezeta emblematiko bat, edo oso tradizionala den errezeta bat egingo dut. Kasu honetan, solomo saltatua. Vale? Gero, barazkiekin hori da, saltatua izaten da, ze oso zartagi beroan egiten da, eta horrexeak, saltatu egiten du, eta salteatu egiten dan bezala, baina haindikan ere temperatura altuagoan egiten da, vale? Eta hemen egingo detena izango da, kasu honetan solomaren horrez azpizuna hartu dut, eta xamurra dalako, goxuagoa dalako, eta nola oso gutxi egin behar dan, interesatzen zaidana da, xolomoa xamurra egotia. Eta gero, onduan ningo detena da, arroz txuri bat, patata frijitua, beraz, plater batekin ja gaurkoz nahiko. Bai, eta presupuesto guztua, azpizunarekin gastatu denen, nik letxua jarri behar, nik ensaladatxo batek jarri dizuet, hori, Mexikokoa dala, jendeak ez daki, baina Cesar ensalada o Cesar ensalada bat ingo du, berez jatorria Mexiko tirana, eta gaur egun nik uste mundu mailan ensalada ezagunenetakoa, eta moldaketa pila bat dauzkana, nik gaur bat sartuko diot, baina hori gero ikusiko duzu, eta etxean egiteko erraza eta gozua. Oso, ondo, baina nik usten dut honekin nahikoa daukagula, gure plater kompletu honekin eta entxaladarekin, beraz, jakiteko nola egiten den lehenengoa, begira. Lehen da bizi arroza egosi ur bikoitzarekin. Wok edo zartagi handi bat ondo berotu, olioa gehitu eta haragia su handitan denbora gutxiz saltatu. Erretiratu eta gero gorde. Wok berean olio pixka bat gehitu eta baratxuria, tipula eta piperroria saltatu. Tomatea bota eta 10 minutuz kozinatu. Haragia wokera itzuli, txorrotatxo bat soja saltxa eta hoz pinukitxu bat gehitu eta martorri freskoa bota. Amaitzeko patata frijitua gehitu. Bueno, ikusi bezu, nola egiten dan, eta horretarako denbora gehien daraman elaborazioarekin hasiko naiz, kasu honetan arrozarekin. Horretarako hemen dazkat 2 baratxuri ingo detena da, azala kendu, eta bertara bota olio pixka batekin, eta ondoren arroza, eta normalian botatzen dut ur bikoitza. Ur bikoitza eta pixka bat gehiago, hori izaten da nire trukua, niri horrela funtzionatzen dit, eta horrela jarraituko dut. Gero 15 minutu uzten dut, eta azkeneko 2 minutuak uzten dut ja sua itzalita, ondo kozinatu arte, eta beti ondo ateratzen zait. Izorratu diezu, pixka bat gehiago, karo, zen bada pixka bat gehiago, bikoia da kada, sekretuak beti, sukaldari hau dena gordetzen dute, zati ez dizuzaten, botako ditut 200 gramo arroza, eta gero botako izkiot 675 mililitro ur. Orduan, bikoitza. Egia esate hor maizut, ez detelako neurtzen. Benetan esaten dut, ez detela neurtzen. Hartzen dut katilu bat, botatzen diot bikoitza, eta gero katilu bere ikusten dut pixka bat botatzen diot, eta egia da, egun batean gehiago botatzen diotela, beste batean gutxiago, baino... Armitz, errezeta tradizionalen eguna da, eta errezeta tradizional normalean horrela egiten dira. Begiz, askotan etxean inditulako, eta hori da, arroz txuriero, gure etxean mintzat astero jaten dan zerbait da, eta nik ere, esan dezaket, ia begiz egiten du dala gutxo gara, baina, neurritxo bat hartzen dio. Hau esan da, solomo saltatua, ez salteatua. Horri dudan eukan, eta segatik eteran da, hor dago Gaston Akurio, mundu mailako sukaldari handienetako bat, perutarra, eta berak esaten du, saltatu ezberdina dela. Salteatua dela, frantzesen, beraien sartei, zu bizian sartaia, eta salteatu, zu bizian zerbait askar-askar egitea, Eta saltatua ia datorrela, hau da, fusio bat egiten dana, ara, txinatarra joan zian, kanton eskualdeko txinatarra joan zian, eta beraie guokean kozinatzen zuten, eta hor, Gastonek esaten du, orainik temperatura altuago hartzen dela, orduan, ez dala salteatua, hau saltatua dela, eta jazta, orduan guk, dituko diogu, handa itzen dioten moduan. Saltatua. Solomo saltatua, eta hau da, esan dakoa, 19. mendean, emigrazio gonzan, txinatarra joan ziren, beraien teknikak eta eraban zituzten, batez ere, uokean, zu bizian kozinatzeana, eta gero bertako produktuekin, normalean aji horia erabiltzen dute, aji horia pikante puntua daukana, eta hori bilatzen da,
bero barazkiak gero kipula eta izaten da, guk hemen kipula eta piper ezberdina sartuko izkigu, arroza guarnizio moduan, eta gero, Perun, patata bai ero bai da, ez? Azkenean esaten da, jate zutela lehenengo aragia patatekin, eta gero hasi zienean, etorri zienen txintarre jate zutela aragia patatekin, arrozarekin, eta barazkiekin ere. Eta gero, soja saltza, eta ikutu hauek, ez, pixkaten amaten gaituztela hasi aldera, ez? Ni Perun izan naiz, eta handa estatu nuen lehenengo aldiz, kriston platera iruditzen zait, Osea, ja, honekin, plater honekin behintzat, ja, plater bakarra, plater bakarra, eta asko jaden ezkero, ja, balio dizu, egun guztirako, Eta baina Perun hau da, esaten dute, dela, bertako errezeta tradizionalena izango da, eta jan dezakezula, etxian jaten dela, menuan jatetxetan jaten dela, goimaiako jatetxetan, beraien bersioak dauzkate, lagun artean, jai egunetan, aste bitartean, beti dagoen plater bada, utzik ez duen egiten inoiz, eta, garai batean, garestia zan, ze haragian, 1528 urtean hasi ziren, txal, ero behi haragia saltzen, lehenago sartu zutenan Espainiarrek, baina saltzen, orduan jarri zen, orduan haragi errezetak eta egia da, Perun juten bazarete, errezeta tradizionaletan, zar-zarretan, ez dago gehiegi. Osea, hori oso garestia zan zerbait zanez, haragia, txalana, ero behiana, oso garestia zan, da errezeta gutxi daude. Gaur egun ja, haragi asko dago, eta orduan. Eta kaleko postuetan, Bai. Ez dute igual haragia inona erabiltzen, edo pixka bat xamurra ez dela, baina, erabiltzen dituzte, saltzen dituzte, eta beraientzako da plater bat, egunerokotasunean jaten dana. Bai, eta hemen horregatik garrantzitsua da errezeta hontan, kalidadeko pixkat, horretik, normalean ditzen da, solomo saltatua, zeratik, solomoaren atala erabiltzen dalako, atal samur bat behar dugu, eta hori, egiten danez, zu bizian eta ez duena behar egosketa luzerik, ez urarekin, ero beste atal batzuk, ez, hamburguesatako erabiliko genituzken atal gogorragoak, ez, horiek, ez, gixatuetako erabiltzen direnak. Orduan, izenak berak ez edo, solomoa eta saltatua. Ze hori ingo du gero guokean, ero, txian ez badukazue guoka, edo zen sartaitan. Baina hori, egon behar du, fuerte bizian. Bai. Eta gero gainea Peru kriston gastronomia daukela. Kasu honetan, platerra erabiliko dugu, baina, zebitxeak, pioa dituzte. Eta gero, nahi harritu zutena ere zan, kozina Nikkei dala. Hau da, Peru eta Japonian arteko fusioa, eta sushia eta horrela iten da errezeta bada. Bai, esaten da, lehen baseukatela beraie zebitxea, baina zebitxea lehen jatea zala, nola hau kortxo kajak horrek oskaiu moduan balio dutenak, arraia hori jatea bezala zan, zeitzen zuten, zebitxea uste zuten arraia limoi zukuarekin edo zitriko batekin, egun batetik bestera, zebitxea horrela zan. Japoniarrak etorri ziren, beraien kulturarekin arraia gutxi egiteana eta ez horren beste kozinatzearena, eta gaur egun zebitxe bat egiten dutena arrai. Goi mailako arraia, oso kalitate honekoa, hartu eta momentuan botatzen dizkiote ospina eta maira eramaten dizute, esaten dela, esango zen, pizkat kozinatua, azidoak gainetik kozinatzen duena, baina barrutik arraia gordina, eta asko xamurragoa da. Eta holako gauzak eraman zituzten japoniarrek, eta, gaur, armintzek esan duela, gaur egun mundu mailako sukaldaritza ezagunenetako eta famatuenetakoa da. Ni bitarten errezetarekin ja aurrean nijoa, mendaukat ja olioa berua, ingo detena da nire patata frijitu, arroza ja egosten dauket, eta orain ja solomo saltatuarekin hasiko naiz, horretarako horrelako wok bat ekarri dut, zartagi fin batian zailagoa izango da, gauza asko jungo dira, kaso honetan hasiko naiz azpizunarekin, zen nahi dut ondo gorritu, geldituko zait, haragiaren zapore guztia hemen bertan zartagian, eta ondoren erabiliko dut zartagi hau, garbitu gabe, ezerdik gabe, gero, ondorengo barazkiak bertan kozinatzeko. Orduan barazki horrek hartuko du azpizunaren zapore guztia. Eta ondoren ja hemen nahastuko dut, botako dizkiot saltxa, daketela ozpina eta daukete soja saltxa, eta zapore guztiak bertan kozinatzen jongo dira. Orduan, ikusten bali madet hemen azpizunak daukela pixkat lodia edo, ingo detena da lehen da bizi garbitu,
Ondoren ingo dut zatitu, bale? Ez dut osoa egingo, baizik eta zatitan egingo dut, eta hor, sua emango diot. Oso ondo. Eta hemen, lehen, kalitatezko haragi bat xamurra. Ez dugu nahi gaur egun supermerkatuetan batez ere paketetan saltzen dituzten haragi extra xamurra hauek. Ze hoiek, badakizue, hor, askotan gomendatzen du. Behiratu ezazue etiketa, ze batzutan agertzen dira, haragi extra xamur moduan. Haragi bada, haragia bakarri da. Ez du jarri behar ezer. Haragia. Estrasamurra eta horrek, batzutan behiratzea komeni atzean, ze gehigarria gehitzen zaizkio hoiei. Gehitzen zaizkio ura, gatzak, ongarri ezberdinak, hori egonkortzeko erabiltzen diren ongarriak, eta orduan, hori nik zenbat aldiz entzun dut, hartu eta xerra bota, sartaira eta urpila bat atera zitzaidan. Lehenko eta bain, sartaia ez zegoen bero, zartaia oso bero egon behar da, eta hor gomendioa beti, zartaia bero dagoenean, orduan bota olioa, baina ondo bero dagoenean, eta horretan, haragia ona bada, sigillatu ingo da, eta estigu uri botako. Baina erabiltzen badugu haragi hauetako bat, hauek dira samurrak zegatik, ura daukatelako gehigarri moduan. Orduan dira, direnak, eta horretan komeni da mesedez irakurtzea, ze haragia bada, etiketan bakarrik agertuko da haragia. Ez du ezer gehiago egarriko, beste ezer ez da agertuko. Ez da inungo egarririk ez. Orduan, nik beti gomendioa, aldala haragia, harategian erosi, ze hor momentuan zuen aurrean moztuko dizute, ikusiko dute, nahi zuk esango duzu zeatan nahi duzun, momentuan zure aurrean mozten dizute, eta ez da haragi bat, auskalo nahiz moztu duten, auskalo zelakoan, eta ez da haragi bat ontziratu dutela ez dakit ze atmosferatan, eta ez dakit zenbat egunetara jan behar duzun da hori. Orduan, aukeran, zuen konfiantzako harategira joan, eta gaina esan zertako, gaina hitz egin bala harakinak gaur egun jentean, baina nik ez dakit ze haragi eskatu, ez dakit tapa eskatu behar duan, ez dakit. Esan, joan harategira, behitu, behar dut, xerra batzuk, hau eta hau egiteko, ero behar dut, haragia ez dakit zer egiteko. Bera komendatuko ditu. Beraie baino inok ez daki. Eta hori da, nanerako, arrandegian, denak. Hori garrantzitsua da. Bueno, ikusten dezu, azpizuna zartaia topean jarri dut, beldurri gabe, hemen ingo detena da ondo markatu, alde batetikan eta bestetikan, eta gutxi inda, zegia da azpizuna kalidadekoa balin bada, barruko aldea gorria dana, ja, berua egon ezkero, nahiz eta gorria egon, ondo kozinatuta gelditzen da, eta nahikoa da, orduan, buelta, txua topian, eta listo, eta ingo detena da, gopor batera pasa, eta gorde. Eta hemen geratuko zaizkit zuku guztiak haragiarena. Orduan, zuku hori guztiak aprobetxatzeko, hemen dauzkadan barazki guztiak bertan kozinatuko. Ez ditut garbituko zartagia, ze hemen txegingo dut. Bale? Hemen garrantzitsua da egiten duzuenean azpizun bat, txuleta bat, horrelako haragi bat, pixka lodia eta barrutik gordina, gutxi egin da guri gustatzen zen modun utzi behar baduzue, lehenago, oskaiutik atera lehenago. Ordu erdi lehenago kanpoko temperatura ardezan, ze bestela, ze gertatu daiteke, egiten dugu, azpizuna, denalako, txuleta, kanpotik ondo gorritua, ondo eina eta barrutik gorri, eta hotza egon daiteke erdialdea. Txuleta lodia baldin bada, azpizun atal lodi bat baldin bada, jango duguna da, ikusiko dira ondo oso polita, geruzak ez, goikoa eta abekoa ondo inda, eta erdia gorri guri gustatzen zaigun moduan, gutxi inda, baina hotza egon daiteke. Orduan, hor, gomendagarria, kanporatera, sukaldean utzi eskina batean, ordu erdi, ordutxo bat, eta gero... Bueno, errezetarekin aurrera goaz, ja patata frigituta ditut, arroza ere amaituta, igual lagunduko didazu zigor. Ni patata nire kontu, zu segi barazki egin dori hau ningun. Hemen txautziko dizut, eta hau ere honekin igual lagunduko zaitu. Patatak ateatzeko, eta ni jungonez ja barazkiekin, horretarako ingo detena da. Tipula garbitu, txikitu, eta ondoren barazkiekin. Ingo detena da, igual Julianan moztuko dut tipula, eta gero piperrak ingo detena da ere, Juliana batian edo horrela. Pixka lodiera izatia, ez denai oso txikia izatia, ez dare oso handiak, orduan Juliana batean ondo ikusten dut. Hemen egia da beti, ez dakit indugu inoiz. Ezin dugu inoiz hartuta hitzegin
mosketa ezberdinak hartu, eta ez dakit, bat kozinatzen dagoen bitartean, hemen hartu, eta nik, bueno, brunua zera, brunuaz asko entzuten, txiki moztuta, ez da, Juliana era, mirepoa, gehien frantzesetik datozen hitzak, baina egia da, bueno, sukaldaritza gustatzen zaiona pixkat, jakin beharrekoak gehien bat zegatik, errezetak irakurtzen ditugunean pila bat, askotan horrela gertzen dalako, ez? Batzutan hartuko zaizue, xerra finetan moztu kipula, baina beste askotan hartu Juliana eran, nik jarri aldut askotan, txiki moztu, nik horrela jartzen du, baina aurkitu alduzue brunua zeran, ez? Bueno, orduan, horre gauzak hola pixkat jakitea ondo, egun baten, ekarri behar dizuet, eta ezberdina da, kipula bat, porru bat, bai, txiki nola iten da, baina teknikak egiteko eta hori, urtebete kostatu zitzaigu, ostela ditza eskolan, batzuek ditzat. Gure bai, eskolan erakusten zizkiguten lehenengo gauzetariko bat hori zan, barazkiak nola moztu eta izenak, frantxezez ikasi behar genitxun, hori, Mirepoix, Brunoax, Baston, eta berez oso erresa da, baina egunen baten ningo dugu. Bai, egin behar du. Bueno, kontua da, maiatzean sartu garen hontan. Goratzen zen lehenko astean noiz izan zen noin dala azte, itzeiten egon ginen, gaur egun aragiak gehiagi jaten dela mundu mailan, nola, batez ere ez, ekoizpenak eta, munduari ze kutsadura ekartzen dion, Amsterdam izan da munduko lehen herrialdea, hemen maiatzaren batetik aurrera, non debekatu egin den inungo anuntzi kartelik, jarri kaleetan, bere kaleetan, aragianak. Hau da, ez dakit, hamburguesa, ez dakit, edozein enpresak ezin du bere publizitatea egin, osea, hiriak ez dio utziko egiten publizitatea aragi karteletan, bere karteletan aragi hartza. Garai batean hemen, ez da izuk ezagutu zenuen, guk ezagutu genuen, tabakoaren moduan, tabakoa lehen edozein tokitan ikusten genuen marka ezberdinak, kartelak eta toki alkoholarekin ere, ez da? Bai, hori debekatu izan, Amsterdamen indutena da, debekatu dute aragiaren publizitatea kalean. Bida, Holandatikan pilo bat etortzen dela aragia, hemen kontsumitzen den aragi pilo bat, hor Holandatikan dator batez ere. Hemen dagoen aragiakin ez da iriste mundu guztiarentzako, eta handikan, Holandatikan asko. Bai, eta bereik ez daude aragiaren kontra, baizik eta gaur egun kontsumoa gestiarena, ez da? Hori da, gehiagizko kontsumoa agian, dauden esplotazio handi hauen hori da la pixkat, ez? Ekidin nahi dana, eta natur ikuspegitik, baita osasun ikuspegitik, ze horren beste aragi jatea, inoiz ez du, eta gizake horren beste jandun inoiz, ez da ona, baina batez ere, natur ikuspegitik, eta, Holanda izan, Amsterdam izan da, lehen hiriburuan mundu mailan erabaki hau hartu dela, eta, ziur, ez da azkena izango, eta beste batzuk... Eta oso aragizalea naizela, baina horrelako ekintza eta ondo ikusten ditute, ia da, batzutan igual gehiegi jaten degula, Eta aragi kontuak aipatu ditugun hontan, eta publizidadea, publizidade engainagarriaren kontra enba elkarteak, badakizu Euskal Nekazarien Batasunak, prentzaurreko bat eman zaben, ze azken aldian Euskal Herrian daulakoak gehiago askotan ikusten ari gara, makrotxuleta jaialdia, Donostian izan bat, hamburguesa ez dakizer, eta holakotan, hauek ez daude hoien kontra, baizik eta horre egiten den publizidadea, hoietara jendea joateko, eta holako baten Donostian izanan, esan zuten, eta 5.000 txuleta saldu ditugu, salduko dira, Gipuzkoako aragia. Eta antza esan egia. Hor zeuden, Europa herrialdeko, zuk esan duzu, Holanda eta Europa herrialdeko, aragi asko ekarritakoa, Galizitik eta asko iten dut, eta, eskartzen dute Eusko Jaurlaritzari hori kontrolatzea pixkat, hauek, hemen ari dira, ahoa beteta, bertako aragia saltzen dutela eskaintzen, eta gero kanpokoa, Eta bera ez dut, batez ere, bertako aragia ona egon da Euskal Herrian, eta hemengo, baserritarrak gero gutxietzi egin dituztela askotan, holako enpresa handi hauek, aragia saltzen dutenak, eta horren inguruko, bintzat, publizia ez esateko, ez da ona, esateko, aragia da, hau salduko du, baina hemengo aragia eta hemengo gezurrik ez esan, hau dauena. Hemengo bertakoak bintzat Eusko Labelen zilua badauke. Eta batzuk, nahiz eta labela zeukin, bertakoa bada,
Ez, batzuk badaude, igual, agian ez dutela nahi labelan kontuan sartu, bueno, hori, ja errespetagarria da. Baina bertakoa, bada, hemen, ni badauzkat, zagardotegin batero, bertako baser, gaina berak esaten du. Ez daki ze baserritako txuleta. Eta behian izen ez dute jartzen, bueno, baina, eta agian ez dago eusko labelian, baina bertakoa da. Abia, daukat lagun bat, oso gaztea dana gaina, oain ze izango ditu. 23 urte asko jota, eta beak bidanin, hor Tolosa goran dagoen herri batian, ekarri ditu Holandatikan, behi edo txahal errazapare bat, eta bea da hor zaintzen aragirako. Eta ia da, erraza, naiz eta kanpokoa izan, ze normalian kalidade oso handikoak izaten dira, Euskal Herriko aragi bezala jotzen da. Hori, hemengo behi arrasarik ba aldago. Guk astoa daukego bertakoa. Betizu, ez da? Betizuak rebeldia dira. Rebeldia dira betizuak. Ez dakit, baina hemen zuk hartzen badizu, gaur egun Euskal Herrian ekoizten dira behi arrazak gehienak kanpokoa dira. Limusina eta horrek kanpokoa dira, baina bertan hasitakoa badira, bertako larretan, bertako ikuiluetan da hori, inungo arazorik ez, eta aurrera. Bueno, ikusten duzu, ja nere ugokak beste itxura badauka, ze pipar guztiak hemen bertan sartzen ari naiz, horia falta zait, eta, bueno, beste guztia ja prez dauket, ez da errezeta bat non zailtasunik daukan, ez ezer, preparazio denbora pixka bat eskatzen du, hori bai, ze barazkia garbitu behar dira, moztu behar dira, baina, bueno, momentu batean ikusten duzu, hau ia zuzenean dijoa, eta ordu erdin errezeta bat egiten dan lasai asko, eta gainera danatatik handaukazula, Osea, hemen nutriente guztiak barazkian dituzu, patatetan ere, energia ematen dituen, karbohidratoak ere badituzu, koipea, proteinak aragian, horregatik esaten dugu, plater batekin bakarrik, balioko luke, egun guztirako. Eta hau, edozein dietatan sartzen da, ze gaur, maiatzaren 6, bakizu egun guztia daukatela ez, beren nazioarteko eguna. Bakizu segundan? Segun. Dietarik gabeko nazioarteko eguna. Dieta gabekoa? Dieta gabeko. A ber, egia da, honek aldarrikatzen dutena pixkat, dieta hitzak estresa sortzen. Gentia, pila bat oin, ez dakit, bilatzen ari gara, ez dakit zer estereotipo gorputz perfektuak, ez da inolakoak izan behar garen, eta jendia hor, pila batek oso gaizke basatzen du, ze erotzen dira, eta batzutan onartu behar du, honek onartu behar du nolakoa garen, eta, hombre, osasunari kalte egiten badio, argi eta garbi, zaindu beharra dago, jatekoa eta hori. Baina bestela, pixkat, loditxo, pixkat argaltzago, badago jendea nik lagun badaukat, oso argala dagoela, eta daukat dieta gizentzeko, kilo atzo, eta jarraitu beharko nuke nik olako dieta bat, baino egia esan, Alesek eta nik hori jarraitzen dugu, eta ondo egin dugu, hola gaude, elegante eta lirain, dieta hori jarraitzen, baina egia da, bueno, erotu eskaite zen, dieta honek hori errebindikatzen du pixkat, ez? Jendeak gero hartu estresa sortzen du horrek, ez naiz helduko helburuetara pixatu urrengo unian da, ez dut galdu ezer, eta zentzu pixkatekin jokatu ezagun zentzu pixkatekin, eta erotu ez gaite zen. Eta egia da, askotan metabolismoaren gatik edo genetikaren gatik, batzuk seituan gizentzen dira, eta beste batzuk aldiz, naiz eta nahi gizendu ezin dutela. Eta nire kasuan, naiz eta jan, naiz eta... Ez arnaz hartutak gizendu iten naiz la letxe. Eta aldiz beste batzuk kriston kirola pilo bat iten, ez jaten hain beste, eta alare, gizendu egiten dira pilo bat. Orduan, nik usten dut hori genetika aldetikan eta horrelare, zerikusi handia daukela. Bueno, nik urrengo gai ez da izuri kontatu, estatu batuetan asmatu dute laban ultrasonikoa. Hau da, zer da hor? Laban honek iten ditu segundoko 30.000 vibrazio labanean bertan, ez direnak nabaritzen, eta esaten da, erabili behar duzula, normalean, tomate hori, ogi hori mosteko ero,
dena delako hori mozteko, erabili behar duzun indarra baino 150 gutxiago. Osa, ez duzu indarrik behar, beraz. Ez duzu indarrik. Osa, momentuan pasata horrela edo, nahikoa. Ekusten dituzu irudia, nik ikusi ditut bideoa, marka horrena. Ez da merkia, katxarroa balio ditu, $389. Eta gaina gehigarria dauzkazu, kargadoria ez dakitzelako eta hori. Bueno, ikusten dituzu irudi horiek lan, edo zein fruta matz ale bat hartu holan da, ebeiten du dena perfecto. Hartu gurina, gurina askotan itxatzi egiten zaigu, eta gero ez dakit holan, hone hartzen du gurina da, Star Warseko ezpata izango balitzu ezala ixe, ez da? Momentutik pasa eta... Baina Star Warsen aguantatuko zion 2 burruka erolan. 20 minutu irauten ditu bere bateriak. Bateriak. 20 minutu mozten denbora guztian. Claro, asko mozte balin badu orduan, 20 minutu mozten, ez da? No regoten da 20 minutu. No regoten da 5 minutu baino gehiago mozten. Ez paduzu jende askondako egiten, ez da horren beste denbora goten. Baina egia da, bere gatxetak... Kontsumo asko edo horrela izango du igual. Baina, oso ikusgarria da. Kargadoria gaina elegantia da, elegante bada. Kargadoria hemen heldulekoan dauka. Esaten dute, ez dela horren arriskutsua, ez dago horren zorrotza, ez da egon behar horren zorrotza. Baina, katxarru hori martxan badao, ikusita, nola mozten duen ogi lehorra, ogi lehorra pusketa bat hartzen dago, eta hola nintzen dugu. Momentuan. Gu hemen ibilio gara rintxu, bare gartu, eta hola. Bueno, goak ingatu nahiz probatzeko, ete hori eskatu behar diote. Gero, asmatuko dituzte inteligentzia artifizialeko labanak, seguro. Moztu diazu hau, moztu diazu bestia, eta, bueno, gero zetra gutxia egoiten dugu. Gentia nahi du jakin hemen aragi etorri da ona, zer dator? Ez da inungo zailtasunik, ikusi dezuen nola barazkiak pixkanaka kozinatzen joan naizen, eta barazkiaren ondoren egin detena izan da, bota diot, soja saltxa pixka bat, gazitasun puntu hori emateko, eta gero ozpina, ozpinikutua ere badu. Ordun, hori bota ondoren, egin detena da, azpizuna berrize gainera bota, eta dena ondo nahastu. Beraz, hemen dagoena hori da. Ez da, ninguan misteriorik. Vale. Eta on ja izango ja platerian jartzia, Ordun, plater bat ateratzen balen badidaztu, hori xebea, hori da. Kasu honetan, razioakua, noski. Asko jango dugu hemendikan, beraz, plater handi bat behar dugu. Hortxe, bale? Eta listo, bale? Ja, ondo kozinatuta gelitu da, salsa soja danakin ondo nastuta gelitu zaigu. Eta aragi hemen berotzea besterik asko. Hori da. Lehen pasa dugu, zartagitikan, ja berotu dugu, eta orain, behar duguna da, plateratu besterik ez. Ze hona, gaina hau da, ez da gezu, plater kombinatuak, zazpigarren zenbakia niri, mesedez? Hori da. Plater kombinatuetan zer eskatzeko azara? Juten zain olako tokitan? Ni dana frigituta, hau da, arrautza da frigituta, gero kroketa frigitutak, eta normalean edo xolomoa, edo bularkia, osea, oi asko bularra, edo... Eta gero hor bi aukera goten die, ero letxua ensaladarekin, ero patata frigituekin. Patata frigituarekin. Bai, Entxalada oso zaleare, kosteite zaite entxalada. Izan da zerbait, txikitatikan jan ez detena, eta ez detena ikasiera. Zerbait, txikitatikan jate balen badezu zerbait balen bada, nik usten dut, errexagoa dala txikitatikan ikastia, ez dakit, ez? Nik, betxu, garbantzuak 14 urtekin jan nituen lehenengo aldiz, ikusi ere zinituen egin. Eta gaur egun naiz amorratua, jan plater bakar moduan nik hartu, eta 2 platerkada garbantzu jan alditut, eta gehiago ez, hori baskaria izatea garbantzua, besterik ez. Sakramentu gabe, ez ezer gabe, garbantzuak, beraie bakarrik, eta maite ditut, eta lehen, txipiroia bezinituen ikusi, eta gaur die gauzak. Ikasten zoaz, ez da? Ordan, lasai, emaiozu denbora. Horain digan gaztea naiz. Eta martorria bebai, esan duzuna? Hori da, martorria gainetik jarriko diot, ondo, azkar ibilizea, martorri zalea naiz. Martorri zalea naiz. Barazin gainean jarriko dizkiot, eta honekin honekin prest. Niren gaurko platera, solomo saltatua. Bueno. Mintz, hau da... Ni aragekin eziko naiz. Eta behin. Puntuan, xamurrak usten da, mostean. Hau ez da ultrasonikoa, baina ikusi zer ez moztu duen, Ikusi zuen? Ikusten dut, gorri barrutikan gelitu behar duen bezala. Arroza, patatak... Zegona.
Ni holako platerak, Barakiak. gustatzen izkin pila. Joder. Hori bai, Gozada bat. maira ateratzen dizute, eta esan Entsalada behar duzuna da, batekin. Abe Cesar morituri te saluta. Bestela bera jate zaitu. Eta Cesarrekin, ba hoxe, Cesar entsalada, ba hoxe ingo dugu gaur. Moldaketa pila bat daude, oi asko batzu botatzen diote, berez izango zen letxuga, gazta, olako ospinolio berezi bat, eta gero batzuk ogia botatzen diote bestatzuk, oi asko paparra egosi eta ero, nik hor neukan atzo sobratutako oi asko papar bat frigituta txian inuena, hori botako dio. Aukera nahi dituzuenak. Orduan, eiteko modua erraza, eta hauxe da. Letxuga garbitu eta ataletan moztu. Ospinolio egiteko, baratxuri erdia, antxoak, arrautza gorringoa eta ospina irabiagailuaren ontzian jarri eta pixkanaka ekilore olioa botatzen hasiko gara birrindu bitan. Parmako gazta naztu, ondo birrindu eta gorde. Oiaskoa ataletan moztu eta gorde. Entsalada muntatzeko oinarrian letxuga jarriko du, gainean oitxi gorkiak oiaskoa, gero ospinolioa botako jo gainetik eta bukatzeko gazta eskata batzuk eta honegin. Eta, bueno, gaurko errezeta dontako Parmako gazta daukagu hemen, Giorginok bialdu diguna, eta hau da Bazueta baserriko lutxiren letxuga, elgoi barkua. Orduan, bueno, fusioa egingo dugu, Italia, Euskal Herria, eta, esan dakoa, ospinolio egiten hasiko gara. Ospinolio honek eramango du, da potentea. Antxoak eramango ditu, baratxuri erdia, bihotzak enduko dio. Gero, Worcester size salsa, olako perrin salsa, ospina, arrautza gorringoa eta da, horrako maionesa harin bat izan behar da. Ez da izan behar lodia maionesa da moduan. Orduan, ikustengo lodixka geratzen dela, ur pixka bat gehitu, eta listo. Orduan, ni honekin hasiko naiz, ja letxua garbituta daukat, hemen letxua txortan azpian jarri, gero ondo astindu, garrantzitsua da, fla, ero izaten bezuelako horrek zentrifuga bat, horrekin askarra. Baina, bueno, hau listo, gero satituta da jartzeko. Lehen broma egin dugu, Abe Cesar, ez? Cesar ensalada egin behar dugulako. Zuk entzungo zen duen esaldia, Abe Cesar hiltzerak doazenek agurtzen zaituzte. Asteriz eta obeliz eta. Hori da, esaldi hori azken urteetan, historiak aztertzen egon dira, eta esan da, ez dela benetan gertatu, edo ez dela egiazkoa, erabiltzen den kasurako. Hau da, esaldiak esaten duen bezala, agur bezala dirudikatzen du, eta esaten da, hori gladiadoreek, koliseoan edo zirkuan eta horrela, borrokaren aurretikan, ez dagoela erregistrorik horretaz. Dagoen erregistro bakarra, omen da, 52. urtean, Kristo ondoren, aintzinako ituruten, azaltzen da, non Claudio Enperadoreak ikuskizun bat antolatu zuen, presoen artean, eta preso horiek esan zuten esaldi hau, beraz, erregu edo adierazpen dramatiko moduan. Hau da, ezen izan agur bezala edo ze gaur egun ematen du agurra bezala dela, baina ez, adierazpen dramatiko moduan erabili zuten preso hauek. Ez que nik hor asko gladiadoren eta historiak eta asko jarraitu ditut, eta gladiadoriak oso ondo ikusiak ziren. Hor, bazeuden burruka batzuk hiltzera zienak, baina ez ziren beti hor hiltze zienak. Hauek preso hauek bai, hauek hilingo zituzten. Hauek bazekiten zer zeukaten. Baina hor gladiadoreak batzuk gaina fama handia hartu zuten, eta orduan, gaur egun beti entzute, batez ere pelikula hauetan, kaixo Abe Cesar, morituri te salutan, ez? Hilko direnak agurtze zaituzte. Eta hori, ez da guztiz benetakoa, eta, egia da, politia geratzen da, halako esaldi bat egindakoa sartzen duzu, eta... Oso emblematiko moduan gelditzen da, Eta igual, jendeak pentsa dezake Cesar entsalada hortik handatorrela, izena hortik gainera, baino ez, Cesar izena ez dator hortikan, baizik eta mexikarra da. Mexikoko jatetxe batian, zegoen,
Zukaldaria italiarra. Bueno, italiarra bada. Kozineroa italiakoa zen, eta beak, italiarronek Cesar izena zuen. Orduan, oso famatu egin zan, ze beak izan zan egun baten, non jende pilo bat zukan bere jatetxian, zerbait kozinatu hartzun, gauzak falta zitzaizkion, eta improvisatu intzun. Orduan, improvisatzeko momentu horretan, entxalada hau atera zitzaion, eta ospe haundia lortu zuen. Eta hainbeste ospe lortu zuen, ondoren ja beraien kartan Cesarren entxalada bezalaxe jarri zuten. Eta hortikan ja mundu guztira zabaldu dala, eta entxalada 1924ean sortu zen. Beraz, ja, 100 urte baino gehiago ditu, baino ez 2000 urte Cesarrek zituen bezalaxe, beraz ez dator Cesar tikan baizik, eta hemen 1924ean sortu zen Mexikon, Tijuanan zehazki. Nik egia da, holan, ensalada prestatuetan, juten basa holan, balene itzeiten honga supermerkatuetan, paketetan detosten dira, hor gaur egon ensaladak esaltzen dituzte. Nik uste dut Cesar ensalada toki guztietan. Aeroportu guztietan Cesar ensalada urtitzen duzu, edozein tokitan holan janari askarrekoak. Nik laguna dazket eta entxalada gustatzen zaizkio, noski beti esaten du, oiaskoa balin badauka, irugiarra balin badauka, proteina, orduan gustatzen zait, ja, pentsatzen osto pixka bat edo letxuga pixka bat izan ez gero, ja entxalada hori, ja entxalada. Medikoak esan dit entxalada jan beharretela, orduan hori entxalada, eta kasu honetan ere, oiaskoa frigituta, baditu rosagai batzuk, non entxalada goxo bat egiten da. Alesek ikusi du ensalada, eta esan du, bitu, zigor, arrautza hartu. Hartu paparra eta gazta pixka batekin idazu loko plater kombinatu bat, eta ni hau kentzen badia, berdin zait jango dute, jan behar bada, baina berdin zait, Bueno, hemen ikusten zuelako, saltza krema harin bat, lortzen da, eta hone dauka esan dako, antxoan gehiagizte gotaz, antxoak badauka, gero Worcester saltzak ere badauka gazi puntu bat, antxo ere izaten du. Orduan, hau badaukat, letxuga, askot, nik olakotan elegante itera noanean, Juliana eran, lehen izan dindu, Juliana eran, Juliana eran nola iten da letxuga, hartzen da horrela, jartzen da horrela, estutzen da horrela, beste buelta bat ematen di horrela, eta xerra finetan mozten da. Eta hau izango da, gero, plateran junga, baina ataletan ero nahi baduzu jarri. Eta normalean, eurek erabiltzen dute, beste letxuga nola daue, gogorra dana. Nik uste dut gehiago bat, hau, bakabia letxuga erolako emate, horrek, ez dira xamurra, bertako letxuga. Badakizu, 400 varietate baino gehiago, 400 baino gehiago daude, eta duela ja 4.000 urte baino gehiago landatzen dala letxuga. Mediterraneoan du jatorria, eta 170-tik 185 arte izan daiteke ura. Beraz, dauka, ura, mineral asko, nutriente asko, vitamina asko, eta oso berezia ez da nire plater gustokoena, baina beti esaten dut, norbaitek esaten dut, ez dezu jan behar letxuga, eta esaten dut, gaztelera esaten dana, de lo que come el grillo poquillo, ez da? Horrela, nik beti horrela esaten dut, espero dut noiz behinka, hemendikan urte batzuta gustatzia, amaitzia gustatzen, zegia da, enbidia ematen ditela, norbaitek entxalada jaten dunen eta beroa egiten dunen eta zerbait freskua jatiak, esaten dut, eski enbidia ematen dit eta gustatuko litzaidake gustatzia, baina oain arte ez dut lortu. Eta bat ere ez da eskarola, ero hau letxuga gorri hauek daudenak, eta holan ostoan, alegia? Alegia ostoak ez. Eta rukula pizza batian igual, nabari ez dut, baina ez, ostuak ez aizkit. Nik purean erabiltzen dut etxean, letxuga itxusia daukadanen pureari botatzen dira, eta kozinatu da. Purean jandezaket, purean. Beste bat jango zenukena, seguru, hemen ingenduen errezeta bat. Juan Mari Arzakena. Nola zan, txokolate tortilla itxusia letxuga saltzarekin. Hau da, egiten zuen tortilla bat txokolatearekin, o tortilla frantzesa bat, eta gero zeukan oinarrean saltza bat egiten zion, dultzia gozua, baina letxugakin. Eta zuke ikusten zu, deitzen da holan, txokolate tortilla itxusia. Eta gero, hori, azpian zeraman oinarrean olako saltza berde bat, esaten zu, menda izango dago.
Eta probatzea oso eta gozoa da, eta zuri letxua ez itzaizuke etorriko burura. Ba, egia da, nik, eske, atxaka botatzen egiten dela, normalen, tekstura. Orduan, edo saltxan, edo purean botatzen balen behar osea, ondo. Hortik aurrea ondo. Baina bestela, nik uste dala gehiago tekstura. Eta 180 ura balin bada, ez dakit zergatik handaken horrelako tekstura, Ja, bueno, zeingo diogu ba. Nik ba espada paparra desente jarriko dio. Ondo. Saltxa jarri, ogia jarri, parmako gaztare bai jarri, hori faltatzeko, Hori ikusgarria da, umeekin, da nola egiten duten batzutan, ikuste dituzu, nik paella eta egiten dudanean, beste ume batzuk etxera datazenean, ero txokoan egiten dudanean, tipula eta naita eta piper gorriera botaten medio, txiki moztuta. Hala ere, hauek hartzen dutetan, txak, eta beti aurkitzen dute zerbait. Petardua dien. Bai. Batzuk, ez batzuk ez. Bueno, horrelako eskata batzuk edo jarri, polilla, hartu, egun ematean, ondo etortzen da, olako azena horiak eta patatak zuritzeko ez ezik, bueno, patata eskata batzuk egiteko ere balio du, eta listo, hau, badago, sarrera moduan, errezeta, bueno, ustaki. Gure platerari laguntzeko gaur? Nik uste, bai. Bueno, hemen, normalean olakoetan saltzen dutenak paketetan, uste saltza, suposatzen dut, aparte ekarriko dutela olako bilduta ero, ze bestela, honi, saltza botaten badiozu, gero dana geratuko zen, bueno, bakizue, inoiz eraman duzu entzalara ondartzen, ez da? Ospinolia botata, hori ez behar. Nola geratzen da? Hori marra, pototxo baten eraman, olako marmelada poto baten sobratu zaizuena, eta momentuan bota, eta hor izango zenukete zuen Cesar entzalada. Bikain. Animo. Vale, bueno, bai. Xardeska bat hartuko dut. Hau xentxalada ez da. Grabatu zazuen irudia, grabatu. Hau etxean, zure etxean ikusiko dute? A ver. Ona dau, Kuruskari, saltxa goizuan. Oain, grabatzez uste dugunen, leitxuakin hasiko nahi. Seguro. Zeso dejaste. Danetatik? Leitxua repo duzu? Bueno. No. Eskerrik asko izatea, Agur. Agur.